eukiko ditugun hiruontzi. Mesedez, Bitxor Lekuona, Petrikorena, lehenengo urtia gurekin Santiago Tarratik dator, bi mutil, lehenengo urte seniorra, juvenilez pasatartua, Ander Martín ez da etorri gaur, baina Aimar Amunarri Zolazabal, mesedez igo, Ander Lazkanotegi Etxegoien eta Bitxor Pérez Amunarri. Hirugarren urtia seniorra, Alex Fernández Sánchez, Eren Suárez Ema Fabel, Ignacio Etxebeste Lizarraga eta Unai Jeriko Amunarri. Oier Garaiar Uzkudu, laugarren urtia gurekin, Donostikoa da, eta Eneko Larriztain Larretxea. Patroia Martín Muñoz Castellanos, 22 urtekoa, entrenatzailea Txalo Carrion Inzausti, laugarren urtia B11 entrenatzen duela. Urte polite egiteko modukoa egongo gara, emaitzaren bat politago den eta hemendikan aurrera laugarren edo hirugarren posturen bat lortzen dugun, baina bueno, burua galdu gabe gure helburu izangoa mantentzia eta hauek dena karrolari onak izatea. Eta hemendika nahiko nuke goraipatu baitara, asteburu hontan bai kadetek eta bai juvenilaz kriston denboraldi egin duten, bukatu dute eta urren urtean gurekin dauden. Orain neskekin hasiko gea eta Olatz Pagola Arrieta, bigarren urtia gurekin, Hernanikoa da, Erroxe Amunarri Barceles, lehenengo urtia Arrobikoa, Erika Badiola Zalakain, Nerea Amunarri Valladares eta Jone Ugarte Casas. Ane Azpiroz Beldarrain eta Nerea Itxaso Txapartegi. Katalin Negrete Arrillaga Mendexakoa da, Iraia Mendizabal Sarriegi, Maili Olaskoaga Elias eta Maider Pérez Arzak. Maider Peñalba Gómez, Eneritz Martiarena Arozena eta Irati Camarero Barrasa. Patroia Miren Garmendia Moneo, entrenatzailea gure lagun zarra, aurten bueltatu da honea, 10 urte izuntzan egin ondoren, Osertz Aldai Eizagirre. Horaldi hasieran zalantzan neukanez, zerekin topatuko nintzen, eta egia esan, egoera berezia zelako, etxira batetik etortzean ez da erreza izaten, entrenatzaile aldaketa ere bai, eta hor, nik bere buruakin, neukan kezka hori. Eta egia esan, sorpresa hartu nuen, ikusen dituenean, nolako ilusioa eta jarrera zeukaten, eta egia esan, argi utzi zidaten goi mailako kirolariak direla. Oso gustora aritu gara neguan lanean, gogorra izan da bai, gustut beraientzako ere zehozer desberdina topatu dutela, eta nik uste dut bai fizikoki eta bai mentalki prest daudela erronka berri honi ekiteko. Gero udaran zertelako den ez dakigu, dakigun gauza bakarra, daukaten guztia ematen jarraituko dutela. Nahi dugu igoera, baina ez dago bakarrik gure esku, eta ikusiko dugu pausoz pauso noraino iristen garen. Julen Balerdi Sanz, Julen Martínez Rodríguez, Ike Duarte Ruiz gaur ezin izan du etorri, Osertz Larretxea Domínguez, Jon Morillo García, Sergio Calabia Carvajal, Makin Etxaniz Iruretagoiena, Jon Olaizola Martínez, Xavier Salaberria Fachado, Elmo Bal Saez de la Fuente eta Beñat Alkain Espelde. Aimar Kanpandegi Oiarzabal, hirugarren urtia trainera. Makin Kolas Mendoza eta Xavier Olaskoaga Elias. Andoni Irazoki Mikel Arena,
Aitzor Amunarriz Ollokil, Xavier Irigaray Ferreira, Xavier Ormazabal Amondarain, Eneko Iridoi Gaztelumendi, Ibai Camarero Barrasa, Joseba Amunarriz Goikoetxea. Eta entrenatzailea 25. urtia gurekin, Mikel Orgañano Zabala. Zepoza talde guztia, hemen guztia, zoragarria benetan. Lehen urten ja aldaketa desente izan gendun, ziklo berri bat azteko garaia izan zen, eta aurten pixkatorri jarraipen eman nahi dugu. Ia lehen urteko talde guztia jarraitzen dugu, eta alde hortatik nahiko genduke, berriz lehen urteko maila gutxinez eman, eta hortik gora etortzen guztia ondo etorri izangoa. Atzetik arrobitik gazte asko ditugu bultzaka, eta irutzi zait, etorkizunen hola jarraitzea bat madeu behintzat, ondarri bitxukun bat ikusteko mon izango gala uretan, da hori izango gaurten gure helburua. Emi, gerturatu pixkat hemendik. Kluban aldetikan eskerrak eman, herri guztiari eta hurbildu izaten jende guztiari, eta Mikelek esan duen bezala, uste dut denak orgulloso sentitu behar dugula, gazterila guztia hemen ikusita, eta lehena txaloka aipatu duen bezala ere, naiz eta gaur hemen ez egon, Bainolasen ibidiren arraunari neska eta mutil gazte guzti horiei zoriondu, eskerrak eman, eta udara politia bat egiten dugun, eta pixka disfrutatzen dugun denak, eskerrek asko. Mugikorreko temporadaren amaieran daudela, eta zuek ja temporadaren hasiera horretan, lehenengo, Bainolasen estatuko txapelketetan parte hartu duten Hondarbitar, kirolari gazte guzti horiei, irabazlei eta saiakera egin duten guztiei ere txalo gero bat merezi dutela uste dut lan handia egin dutelako. Baita ere Betrainerukoak espero deula Atrainerurako bide horretan daukazuten irakaslearekin asko ikasiko ez zutela, izerdin barko ez zutela ez daukat zalantzarik, eta emakumezkoen traineruari desio dizuet onena, izan ere arantza txiki bat badaukat. Osasun hori eta sasoi hori berreskuratzea, eta ziur nago herri guztia harrogongo dela zuetaz ere aurten. Aurreko urtean trantsizioa zen bezala, eta trantsizio horretan egin zenuten lan bikain hori kontutan hartuta, aurten behintzat uste dut herrian esperantza bat badagola. Agian beste garai batzuetako argi guztiaiek zailak izango dira errepikatzea, zailak direlako edonorentzat, juten garela eramateko aukera ematen diguzute. Izan ere, egiten duzutela beti ere ikusten dizuegu, dena eman da, ezin bada hobeto egin, iristen den lekura iritsita ere gu herritarrak harrogongo gera. Ikusten duela Hondarribin gazteri bat, konprometitua, lanerako gogoz eta lankidetzarako gogoz. Eta hori da uste dut herri batek eduki dezaken harrotasunik handiena. Gazteak lanerako, lankidetzarako eta gogo honekin egotea. Jose Marentzat eskatu nahi nuke azken txalo zaparra da. Rigor. Eta gaurko ekitaldia bukatzen.